Zerbitzu elkartea 1991 urtean sortu zen, zerbitzuen arloan erakunde pribatu eta publikoetan zerbitzua emateko. Eta zerbitzu ezberdinak ematen ditugu. Hiri zerbitzuak, kale garbiketa eta zabor bilketa bezala, errepideak zaindu eta mantendu, lore zaintza, portuen garbiketa, kirol portuetan baita gare, hondartzen garbiketa. Gure enpresan, guri eragin handia eman diguna izan da baita gure zerbitzuetan, gure lanean, kale garbiketan eta zabor garbiketan ere. Ez? Azkenean, kale garbiketan gure lan mota aldatu dugu, ekipo berrik sortu ditugu, desinfekzioko ekipok, eta aparte baita lanean gauzak aldatu ditugu, ez? Adibidez, kamion baldeadora, hori botatzen duena ez, ura baldeatzeko herriak, jaboi ezberdinak hasi gara, jaboi da arrastre Espainiako Ministeriok esaten zuen moduan, eta kantitate gehiagokin, barredorak baita ura pulvorizatzen, jaboi pixkatekin, sopladorak ez ditugu ateak kalea, gerogo baita furgonetak hidroarekin ibili dira ura eta jaboikin ura eta jaboia pulverizatzen, eta bai ikasi duguna hemen oso garrantzitsua izan da, lehenengo ondo garbitu behar dela jaboia eta urakin, gerogo desinfektatu baino lehenago, ez? Eta orduan gure langileak baita desinfekzioko ekipokok ibili dira motxilakin, buzo txurikin, desinfektatzen motxila horiekin, ez? Produktu hori botatzen ura pulverizatu baino. Guretzat zailena izan da pandemia berri batea aurre egitea, ez? Eta danontzat ez ezaguna izan dena, eta ibili gara, ez? Denbora osoan ikasten eta aldatzen, eta hori izan da gogorrena, ez? Langileen, orain esplikatu dizuet, kanpoa begira, baina barrura begira, protokolo berriak sortu ditugu hasieratik, beraiei ordutegia aldatu diegu, ez? Ez juteko danak batea laneaz, baizik 15 minutuko ordu ezberdinetan, eta gauza asko aldatu ditugu. Eta bai esan nahi dut, guk pandemia guzti honetan ez gehala gelditu, izan gara zerbitzu esentziala, eta bai eskertu nahi dut gure arduradunei eta gure langilei egindako lanengatik, ze kalean ibili dira hor, lan da lan buru belarri, kaleak garbiak eta desinfektatuak egotuek. Nire ustez bai. Azkenean ohiturak berriak ikasi ditugu eta ohitura asko gelditzeko etorri dira, ez? Gela askok ez genuen ez da ezagutzen, eta nire ustez gela etorri da gurekin gelditzen. Esku garbiketa hori ez zaigu ahaztuko ez da guri, ez da gure umei. Nire ustez hori danok ikasi duguna, ez? Berezirik, ez dut esango azkenean danok dakigu ez, importantea dela ura eta jaboiakin eskuk asko garbitzea, balima dago ura eta jaboia, hobe ura eta jaboia gela baino, orduan etxen beti ez, eskuk garbitzen, etxeak ventilatu, etxeak mantendu ez, garbitze hori, eta baita legia gehiago erabili eta desinfektatu gehiagotan. Zerbitzun Euskara Plana darama 7 urte, 2013an hasi ginen, eta hor, emun kooperatibako aholkularia hasieratik egon da guri laguntzen bide honetan. Eta hainbat neurri hartu ditugu, bai, euskararen erabilera areagotzeko, saiatzen gara beti bileratan lehenengo hitza euskeraz, bai egia da gure arduradun gehienak euskaldunak diala, orduan beti, ez? Bezeroekin da horrela euskeraz dabiltza, baita bete beharreko agiriak baita euskaraz zabaltzen ditugu, eta prozedura bat sortu dugu, pixkat laguntzen diguna bide honetan jarraitzen, eta pixkat euskara gehiago erabiltzen. Eta idatzitakotan baita, dauzkegu eredu batzuk, euskaraz dauzkeguna, eta, eredu dauzkegu, saiatzen gara horiek erabiltzen, eta aldegun gehiena euskaraz. Guk administrazioekin lan egiten dugu, udaletxeekin, Foru Aldundia, Eusko Jaurlaritza, orduan ziurtagiri horrek euskararekiko konpromisoa daukagula, ez? Ziurtatzen du. Eta azkenean hori oso garrantzitsua da, ez? Azkenean gure konpromisoaren adierazpena da.